Bilbao BBK Live jaialdean gaude, eta jaialdi honek zerbai badu hori da, ba, talentu berriak ezagutzeko aukera dugula, eta talentu berrien artean gazteren 25. Maketa lehiaketan irabazle sortatu diren laguna ditugu. Deko taldekoak ere bertan estreinatu direlako. Arratsaldeon, eskamutilak. Arratsaldeon. Bueno, ja ikusi zaituztegu taula gainean, gainera taulagain nagusen izan da hori, Bilbao stage horretan, zer moduzko esperientzia bertan kontzertu eman eta jende aurrean kantuak aurkeztearena? Gelditu zaigu, uste dugu izan dela oso esperientzia berazkarria, ez? Esaten nuen bezala lehen kostatuko zaigu gero taberna txiki batera bueltatzea horren ostean, baina ez da oke jarrik. Osea, arazo txiki asko, baina bueno. Horiek ez dira kontatzen, eh? Ez dira kontatzen. Ba, esan ditut, eh? Mikrotik bota ditut zuzenean, hasi. Bueno, imaginatzen dut, soinu mai horrekin edo soinu ekipo horrekin ez zuen musika ere modu ezberdin batean entzongo zenutela, ez da? Bai, azkenean soinue askoz be altu egu eta ez dakit, sartzen datzu barrur arte. Ez da, orduen bizipena bere askoz be intensoagoa edo emoten dugu, dala, eta oso ondo. Eta nola ikusi duzu jendearen erantzuna? Aurpegi ezagun asko zeuden edo agian dekot kartelan ikusita kuriositateak piztuta edo baten bat ez ezagunen bat ere gerturatu dela iruditu zaizue? Ba, ezagunak bai zegoela, baina ere jende ez ezaguna eta animatuta, nahiko animatuta ikusi ditut, dantza egiten, ba, animatzen eta oso ondo. Bizkanaka hurbiltzen ikusi dugu jentea eta gero ba, beti edo hor fan gure fansak diren lagunek ez da hor bai dana emoten. Ganera niri sujetadore bat dut adoste, zehatzua nire urte betetxe izan zen ordu meia era como hor da ustopera ez da. Opari polita orduan ez da, sujetadorearena. Bueno, hor, kafean zokin izan zineten, maketaliaketaren finalean, orain kobeta mendin ere bai, leku bat aukeratzekotan, ez dakit aukeratzea oso erraza ez da izango, baina bat emat aukeratzakotan? Guk lekua baino jendearen aktitudea aukeratuko denuk, ez? Kafe antzokia beti esaten dugu da, ala, leku oso mitikoa, de hecho, final handiaren ostean jo izan genuen, goiko partean, kafe antzokian berriz bueltatuko gara Bilboko jaietan, eta gero ostera ere bueltatuko gara, osea, ditugu hiru lau kontzertu itxita. Orduan bai, lekuak ematen du berea, baina nik uste jendeak ematen duela gehiago lekuak baino. Eta ze esperientzia hemen backstagean, artistak ikusten, oraintxe pasa dira Tame Impalakoak, editors ere bai, entzun du zuri editors gustatzen zaizula, ze esperientzia hemen gainontzeko artistekin hartu emanean ibiltzarena? Pues que hemen da, museo baten egongo bazina bezala, pasioetatik eta horri ikusten duzu ba, taldearen izena. Orduen gu gauz, bitu hau bestea ez dakizer, oza, super emozion eta igual beste batek ikusten gaitu eta dina baina eski hau zeiten da, igual, argazki bat ataraten hor. Baina bai, eski ikusten duzu, hainbeste miresten duzun pertsona ba, ondo handeko zula eta gutxi, ez da zure nivelean, baina jolin. Berez, esaten niena, kartelari bueltaman ezkero gu gara kartelburuak, ez? Orduan, hor ematen genuen gure psikologikoki gure indarra. Hori da jarrera, hori da jarrera. Ez diegu berai argazkia eskatzen, baizik eta uzten diegu gurekin argazkia ateratzen. Eta ikusentzule bezala ibili zarete, talderen bat ikusi duzue, kontzertuaren batola gustatu zaizuena, egon zarete aurreko egunetan? Bai, ba, aurreko eguneko entradak ere bageneuzkan, eta kontzertu guztietara, algenuen guztietara joan gara eta disfrutatu egin dugu topera. Izenen bat? Ba, New Order, Arcade Fire. Daukagoen gure polemika, ditu bi? Zein da polemika? Arcade Fire edo New Order edo ez dakit. Dixies ere zartzen da, baina... Eta zuen etorkizuneko planak, kontzertuak, diskoa prestatzen zabiltzate, kantu berek badituzue, zeintzuk dira zuen asmoak? Top gazteara sartzea. Ez, egiten diskoana orain dik, joe, epea atera du orain dela lau hilabet eta ematen du grabatu genuela duela urte asko. Orduan diskoana orain dik ez dugu planteatu egia san, baina kontzertuak ematearena daukagu Eurovisionen hor beste jaialdi txiki baten. Eta hor bai dauk, bueno, beste jaialdi txiki bat, hau handia da. Eta badaukagu asmoa, ba, azteko ja jaialdi asko enkadenatzen, ez? Eta holan, jaialdien segida bat eginez, leku mitikoetan eta momentu klabetan egonda, hor urtze dut dekotek emango duela, zeo zer. Ben, eskamotilak, oso gertutik jarretuko zaituztegu, eta mila esker, zorterik onena, bale? Zuei, eskerrik asko.